Kaixo bainat. Aupa. Ze, lanean ondo? Lanean bai. Gero hasi dira arazoak. Zer gertatu da ba? Ze ez da gertatu. Lana bukatu eta etxera abiatu naiz. Bizikleta bila joan, eta atzeko gurpila zulatuta. Aurreko astean aldatu nuen gurpila. Ozea morrua. Bizikleta hartu eta ekiri deika hasi naiz. Furgonetan nire bila etortzeko. Momentu horretan, bateria agortu zait. Orduan gogoratu naiz. Autobus geltokia gertu dago. Autobusa hartzera joan, eta ihes egin dut. Oinez abiatu naiz eta bururatu zait okindegian pastel goxoren bat erostea. Okindegira iritsi eta itxita. Hau da marka. Ze sorte txarra, motel. Baina tira, orain ondo nago. Bai? Noski. Orain zurekin nago. Ai, etorri hona, laztana.